Basandu, gaurko saioan sukalderaino sartuko ginela eta aitzalde elkartien gauz oinatin eta, Aimar, zeu kasu honetan, bi irakasle zai, besti esangu gaixorik daule eta gaurkoan ezin izan da bela etorri, atzien ja jarrituzu ikasliak kasu honetan lanian, ez da izamuzko ikasliak eta gauzatzu kasu honetan. Hasieran diferentziak, batzuk esperientziakin, bestatzuk esperientzia gutxiokin, baina ja, ez dakit, basetxo bat hartu hau eta ja, finak, oso finak, ja. Esan du, sukalderitza tailerra 14 eta 15 eta 30 urte bitarteko 16 eta 30 urte bitarteko jentiantzat, gaztiantzat, nondik sortzen da tailerra hau? Guri proposamena, nahi proposamena beste sukaldezia jonen bitartez ahi hausaten, behari gaztelekutik abixautzaila, hori emanzipazio programa baten barruan edo, sukaldaritza tailer bat gura bila ikia, ezkenian emanzipatzeko oinarrizko elementu bat, sukaldia, eta hortik jaso gen, eta bisok lagunak izan da aurretik batera gonda sukalde baten eta anima guen ginen. Gogoratu du, bi irakasleak, kasu honetan, sukalderitza munduan da ibilitakoak sariela, zuen ezagutza hori hartu eta zer da, zelako klasiak edo muten duzu? Guk hori, sukalderitza munduan bai, ikasi du bisok FP berdina, gero Jon lanian dabil restaurante baten, nik aurretik inot beste tailertxo batzuk emun atxabaltan atzegiko bi taldekin, eta ze muten duen hemen, oinarrizko gauzak, ez? Azkenian gaur gabit arroz diferentiak iten, arroza, pastia, sukalderitza oinarrizkoa, buskat de supervivencia, eta emun garen hasieran zela moztu, segurtasunan unin erosketak, zela inerosketak, gero saltzatxo batzukola edo zertarako balixo oinak, eta gero gauza diferentiak, esan dutena, arroza, pastia, gero potajiak ingu bixar, okelia baita, hoxe. Esan gura neben, olako tailerrak, esan duzu zeuk, ez? Gaztientzat, oinarrizkoa dela, etxetik emantzipatzen zarenean, oinarrizkoa dela jakitea sukaldian itia, olako tailerrak oso ongi etorriak esaten dira gainera gaztien artean. Bai, guri ni gutxenez asko postu nintzen jentia animozuela ikusten eta bai, importantea izaten da sukaldaritza eta postu ginen bai. Kasu honetan uste 14 bat edo apuntau diela, aipatu duzu, hasieratan kosta egiten dela pikin bat, gero atrebitzen zarenean zu artean eta hobeto mobilen zarela, zela dabitz mobilen eurak, hasieran esan duzu bilurrak egin pikin bat, gero trukuak eta hartzen dagoenean, gero etxera eruaten dago, zer zaten dut zeurik? Bai, hasieran, lehenengo lotzia baita pasau ostian, trebaketan dira, eta gero etxean pare batek esan zai erakutzizte kaletik, hau inot, bestia inot, ez dakiz eta eruaten dago etxera inakoa bai. Gainera hemen inakoa be, ikusi du, eta entero gara jenteak taperak ekartzen duela etxera eruateko, hemen inako bintzeta aprobetxateko. Bai, hori da, azkenean janpila hau nun baiten aprotxako eta zela besteik ez hobeto, ikasliak behirak eruatea. Aimar, ikuste ditugu hor da bitzela, zu artian eta gauzak prepara egiten, espada zeuri, euren abieratuko zau, aberron diokan hemen ez hauze pasau ditan, eta neurak inoen gara, berze kontatzen duzten. Bale, ba. Gara irakasleakin, baina kasu honetan, tailer honetan protagonistak ikasleak dira, eta gure albuan ikusten du fin dabilelea, ez da ditzen da dinen mozten, leire, zezait mozten? Parrazaleon, txipiroia mozten abil, arroza melosu egiteko. Zela moldaketa za sukaldien eta? Zela moldaketa za sukaldien eta? Bueno, nahiko ondo. Eta hemen gauza barrexek ikasten gabiz, eta ondo, oso gustora. Askotan, gaztian buruaztuik handixena izaten da, sukaldien zela egin, kasu honetan tailerra egin jaue, eta zuek anima unizai, zelatan? Bueno, alde batetik anima unitzen apur bat gauza barrexek ikasteko, baina bat ez ben ikuste sukaldean eguneokotasunean ikijuten akartzak eta zuzenketako. Uste hori dela importantiena jana ondo urteteko gauzak biadea mogura ikia, eta bat ez behar izan zan arrazuna guzizena. Zer zabitzei, eta erronekin topaiten hau da, zela moztu, gauza zela potxau, zela erre, zer da topaiten duzuena? Badanetik.
egun diferentiak dauz eta egun bakoitzean elikagai mota batekin ikendu lan. Adibidez gaurkoan arroza tokau da eta arroz diferentiak ikasiko, risotua, paella, arroz melosua. Eta hortaz aparte gaur adibidez ikasi du zela zatitu okel diferentiak. Beste egun batzutan, adibidez egun baten berduriak inibili inan, beste egun baten pastia ikasten ikasi geben, pastia zela zerotik, eta hori egun bakoitzean topaien duzu zeo zer diferentzia eta ikasen duzu zeo zer barrixa. Hobetzen dut gero etxien aplikoko duzuela. Bai, zeo zeria gaina jarri dut martxan eta, bueno, nahiko itxuroso, Así que, ondo. Betzen dut, oin arte igual, dudamudatan edo etxien jakinez, zela egin, igual, gurasuen afan bihar taperra hartzea do, hemendik aurrea, etxien mezukaldean gehitxu egiteko asmoa. Oinartian be asko bilken izan, bueno, YouTubeekin eta gaur egun ja danak gotzu eskura. Baina, bueno, martxan jarri, hemen ikasitako gauzak eta etxean aplikatzen hasiko gara, eta hori, izan dut zutena. Batez be, gaizki jenen gauzak ondo iken hasi. Eta nik uste tola janak hobeto urtetan diala, osea, beste protagonista bat be, albuan dako, kasu honetan Aritz Azurmendi, Aritz, zure kasuan ez da gehi, txien bakarrik bizizai edo? Atzaldean inigo bai, justo oinala urte eta piko independizia ginen eta hemen txegauz bixak, apurtxoa gehiago ikasten. Ordura arte, etxian, gurasoekin baldin bada edo, eutxuri zeukain zukaldien etxeko edo? Ni pertsonalgi ez asko, ez pentsa, hola, noizian gauza batzu bai, baina bizi irauteko, guztuati baino gehiago. Eta behin ja independizauta, toka hutien da zukaldian ikia, pentsaien dut, motibo bat izango dela, hemen apunteteko, ezta? Bai, hori atzenian, independizioan ez bastante gehiago biltzen ezko zine egin da, eta guztotxo bai jartu txat. Eta, bueno, urten zanean kurtso honena eta kuadriak batzu komentauen, atzenian hori kuadriako hiru apunta ginen eta izan guztua gaitz. Zelako trukuak edo zabitzei hemen, zukalderitza eta hierrorentan hartzen? Bueno, trukuak, bai, hola, gauza batzu diferentiak eta egiak, baina gehien bat truko eta nioiz eta, hori, ikastia gauza diferentiak egiten, zatzenian zu bizizanean, bat bakarrik faten zenean bizitea, zure rutina hartzen duzu. Eta gauza isa berdinat egin duzu, eta hori, zatzenian bai, tip txiki batzuk eta hobeketako, baina baita variedade bat hartzia. Hemendik aurrera pentsatzen dut, gurasuei etxetik taperrak ostu eta holako gauzak bukatuko diala, ez? Eta hierron egin ja, etxien norbeak ingo dau eta... Gutxi, etxetik fanaizenetik eixe esan taper gutxi lapurtu dut. Eta bai, irakasliak, sukaldaritza munduan eta ebilitzea dauzen jentia izan da, lagunduko dagoela, bai, klasiak bere horretan, onak izaten, ez? Hau da, ganorazko klasiak eta atzien ikusten duen gauza pila zabitzilako preparaitzen, ganora zitia. Eixe esan, sukaldarien hemen egiten ganean tipak eta emoten duzko eta aparte geho kurso hostian etxea eroaten duen taperretan ikusten du sukaldeixa gehiala eta oso urden diala. Orduan preparutako entzet etxera eroaten duzu. Hori da, klase hostian, hortik taperrak hartu eta afaixa egin ja. Segi berdin eta ia da, etorkizunien beha, aprobetxetxeko moduko tailerran da geixo egiten dira. Bai, lasai, ingotzen nire afaitxa aprobetxeko.